Bagiz bezarian gauden hemen, burodilek ikusitu zuenean gatu zate, Frisekin. Etorri geha honea, pixeat agur, omenaldi txiki bat, egitaldi bat egiteko. Bai, hemen jardu ginean hainbeste urtean eta zenbat errekuerdo. Eta, bueno, ez gaziko historio guztia kontatzen, baina behintzat aipatu, Felix eta Marian aspaldi etorri ziala honea eta Beranean tia Beranean tia diala. Naiz eta Felix errentetik etorri Marian Bergaratik, sentitu izan ditugula beti sentitu ditugu, hemengoak Bai, bagoazela, ez? Bagoaz oporretara azkenean! Bai! Baina oraindik ez goaz, Bai, a ver... Gazkina galduko dugu, Bai, baina, bueno, a ver, erasai, gau antolatu behar dugu, bai? Bai, zera, oien, etxebe eta etxabe. Oiek, zera, zipi izabe ematen dute. Oiek bizkiak ziren ez da. Oiek bizkiak ez ba. Begira, kendu mozorroak, gaur egun librea data. Zera, hauekin antolatu genuen kafetorero. Nola zahartu diren. Eta gu ez, nete jode. Ja, kafetorero. Ai, zenbat artista eta artista usteko etorri ziren Euskaldunara. Claro, afaian emate genien eta. Aurrena, sopia. Eta gero, filosofia. Hoize, ikasi nuen ifraitetatik. Putos cuervos. Fraitetatik gutxik hasi zen duzuk, Ja. Bazera, zer dan sopa baino bio, arraizopa! Jakinean Marianek prestatzen duna, por supuesto! Baina baita ere, beste hauena. Zuekin, arraizopa! Txalo bat! Arraizopa. Talde bat izan hori. Ez
joateko. Ez dute herri kantari bat isilaraziko. Ezin dute oraindik asko daukagu bizitzeko. Ez dute herri kantari bat isilaraziko. Ezin dute oraindik asko daukagu babesteko. Zergatik utzi behar ote dio, zergatik utzi kantatzeari. Zergatik utzi behar ote dio, zergatik utzi kantatzeari. Izaren hautza Pottorka mendian, txoria txori edo habanera. Guztio kanta dezagun pozez, kanta dezagun deno batera. Zergatik utzi behar ote dio, zergatik utzi kantatzeari. Zergatik utzi behar ote dio, zergatik utzi kantatzeari. Agur ezarra, agur siberua, Salvadorena edo benbetiko. Jarrai dezagun kaleak hartzen, denunatila ez berretziko. Zergatik utzi behar ote dio, zergatik utzi kantatzeari. Zergatik utzi behar ote dio, zergatik utzi kantatzeari. Obela txau gogoaren baitan, mendizaleak arbola gainean. Loreak udan itza bezala, guztoko dugu guk abestea. Zergatik utzi behar ote dio, zergatik utzi kantatzeari. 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 Ezkerra bizitza eman didalako, begietan bat izabaltzerako. Kolore guztia bazituelako, zeru altuetan izango asko. Haien artean maitea aldago. La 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 la. Ezkerra bizitza eman didalako, ez zumen gozoa nio hartzerako. Gauak iker batek bota zuelako, bailuen oiuak eta oiu gehiago. Haien artean maitean aldago. La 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 la. Ezkerra bizitza eman didalako.
maitea, andame, la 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 la, la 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 la, la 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 la, ezara bizitza, eman didalako, irrifar goxoa, dagutzu bat marko, gire lokaztu bat, eta ignorako, txori zauritu bat bihotz bat, nerako, talen oietan maiteak, andaude, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Kanta bat guztoku hauela, inglesez o entzegito, italien, bueno, antxe abestuko da. Salvadoren eriotza. Euskara batuan. Abiskide bat bazen, orotan bihotzea, poesiaren egoe, sentimentuzko bertzoe, azaldantzen zutena. Gazetako kantari, bakardabe jozia,
Pasa ostean zonako antro guztitako barrak euskaldunak hartu zuten ta igo ziran aparrak. Nabarmenduz Marianen garbo eta irriparrak, ze ezagunak Felixen marmarrak ta txiste txarrak. Herri kulturan ordea gorde zituzten indarrak, kafetorero xerraxen argazkileak ta abarrak, zenbat lan egindakoa Bergara ta oreretarrak, Zarauztik kanpora ere sortzen dira zarauztarrak. Marian eta Felixpe lehenago ziran bizati, ezagutu ziran hartan ze gau erota basati. Gaur egun aiton amonak ta bilobak altxa aupi, baina aurrera zer egin beharko da erabaki. Bi aukera dituzute, bilak goguan eduki, naiz gure eskerrak jaso, ez joan gero urruti. Nekatuta bazaudete, gozatu bizitzaz emeki, ta sasoiko bazaudete, berriro tarin ireki. Marian, zein tipo hau? Hau, bertsolaria, Mantxi? Ah, bai, Mantxi. Hau gaztetan guapilua zen. Makina bat ordu sartu zituen tarinen zerbezak hartzen. Baita guk ere, zerbezak atea eta atea eta atea eta atea. Ai, ene. Bueno. Bagoaz, ez? Bagoaz. Bai? Bidian. Bidian bagoaz! Operetara guazela! Bihar erretiratuko naizteko. Lan betiko. Pare bat gauza bukatu baino lehen. Motxian, Felix. Argazkin hartu biharra dakau, y tú enseguida te vienes arriba, que cuando empiezas a hablar... Bueno, a ver, mesedez, jakin ezazun ni baino gehiago hitz egiten duen norbait datorrela orain. Bai, hori ere gaztia izan zen, gurekin lanian ibili izanian. Baina guain eneko ximelduta ongo, honezkeo. Hoixe bea, gurekin Aitor Arregi ximel. Ximel. Atzaldeon jendia, atzaldeon. Maitasun asko hemen, Honike... Nik Euskalduna tabernakin maitasun historioa hasten da beste asko bezala, ezezko batekin. Zantziaten zauzko taberna bate kamairua bertzitula eta Euromar kafetegian elkarrizketa bat zantziaten iteko. Eta junitzen Euromar kafetegira, Euromar kafetegian egonean zai, eta nun atetik sartzen dan Imanol Lartza bat. Imanol. Mendian gora haritza, hauntzak aitzetan dabiltza, itxasuaren harimadak aurrainean bitxa, kantatu nahi du bizitza, usteltzen ez bazaititza,
Mundua dantzan jarriko nuke jaikua banitza. Eta atzetikan, Marian, elegante, dotore, pinpirin. Etzan Imanol. Zan Felix zan. Ne ustetan hor, Imanol Lartzabal, ze izango zan Imanol referente kultural bate. Imanol, real! Bueno, esan zidaten, hautagei gehiore baziala, lan hortarako, eta deituko nindutela. Lana netzako bazan edo ez. Gaur arte! Ez zien deitu! Ez zenia zuen deitu! Guatzezate! Ez ziaten deitu! Etxen, igande baten, erresaka pasatzen nahi nintzela, beste askotan bezala, aita etortzen zait eta Aitor, Felixek esan di euskaldunakoak, lana berbaldin behek, juteko, lana iria ekela, eta ikbai garaia gainetik etxe hontatik aldein, eta lanen azteko, zangan hostia. Ju nintzen, lanea hemen sartu nintzen, etxe hontan, oain 20 urte atzea. 20 urte. Oain 20 urte, taberna hontan, erretzia zehon. Etortzen zinen honea, pintxua zeuden, pintxu hartua, ardua, eta erreite zendun. Oain 20 urte, zautzek, aguazia zezkan. Aguazia etortzen zan, kafia, kopa eta puru ba. Ez oain gozea, muskuloka, guai, municipaio bezala. Oain 20 urte, menu del dia jaten, langileak, menu del dia jaten hemen. Gero, tiketa eskatzen zizuen, lanen eskintzeko tiketa. Ta enpresak patze ziren bazka, ja! Oain 20 urte. Oain 20 urte, ni 20 urte gazteo, eta 20 kilo gutxillo. Sartu nintzen, taberna hontan, eta eskola da. Taberna, bizitza eskola da. 11 gauza ikusteko, 11 gauza ikasteko, eta 11 aldiz isili pasaber. Hemen goatzen naiz adibidez, kuadriarekin, zegit Felix goatza izeni. Arratzaldetan, sartze joan, bi amona, bi ebaki deskafeinatu, soberrekuak. Bi ebaki deskafeinatu, eta emango izuet Maira. Eta Maira gertuatzen zineneako, zeuden 8 amona. Kartetan jolasten. Bi ebakekin. Eta pasate zuen, arratzalde guztia! Behan duzu izan zian, 6. Urrenkera hortan, 5. Gero, 4. Eta azkena lehenko azten ikusi bat kartetan, solitarion jolasten. Eskerrik asko. Parekin Felixeko lertuko zula. Kusi da jendia hemen, eguneko menuak ematen genituen udaran tope izerditan, maila reserbatuzun jendia, honea azaldu bikini eta bainadoretan, pintxo bat eta zerbeza bat eskatu, eta polsatikan beta perrak ateratzen. Harra jotzen jaltzat. En fin, gauza asko ikusita ikasteko. Jende asko, lankide asko pasadi hemendikan, oain 20 urte atzea ja, Carmen, Oli, Alberto, Manu, Iñaki, jende pila bat. Baina goguan netzako eta bilotzen hiltzatuta, 2. Netzako 2. Bat, Maribi. Maribi, emakume txikila esan. Bueno, gaur egune, emakume txikila esan zeitzau. Oso alaia, oso simpatika, oso emakume jatorra, baina zerretutakoan atariko zakurra bezala hola atatzen honetakoa. Arkeak utzi zian nahi, Euskaldunako kafei onenak ateratzen. Eta ez zun denbora asko behar izan, iluntze bat nahikoa. Larun bat gaua, komedoria gainezka, Aitor, atea kafe hauek, eta zerrenda, rat! Utsak, ebakiak, kafesnek tantxakin, kafesnek bitantxakin, txantxa kafiakin. Eta nik ato, hostia kafiak, eta kafiak atera. Maribi etorri zanen ordia, eta hua ikusi, Aitor, zer ditu gauek? Eskatu izkian kafiak. Ara, nei kafia ikartu erdek bezala atera, bestela utzi denak, fregaletik bela toko iskiteta.
Eta oso ondo ulertuta. Hoi esan, dakitxo, handikan aurrea, Felix testigu, kafe oso onak ateratzen. Eta ez traumikan gelditu nahi. Hoi bai, Maribi ikusten detenero, azeretikan pasatzen naiz, dakitxo. Nahi Maribi ez ikusita. Eta bigarrena, eta etxe honetan guatu goeganok, Honorio. Honorio, errentei arrazan, eta Madalenetan, prepatze zituen behak, marihuanazko gaietak. Marihuanazko gaietak, eo neamak esango luen bezala, marihuanazko, eo drogainez beteta. Ostira liuntze baten, hemen kristo lanpi egin da geho, tarineko lehen guzuna june egin duen, eta esan ziren Honoriok. Baitor, jan gaieta bat, eta ikuskuek, ze buelo harrapatuko eken. Eta ni beti gozo sali izan naiz, eta nik gaieta barrua. Trast. Tarina junginan, eta tarineko bankuan, eseri, eta ordu erdira, izton klabada. Klak! Honorio aldamenen, eta Honorio, sugestión de la mente. Oain, entzuten deken musika guztia, dana, timbala bakarrik izan dut. Orduan, safri du a tope, txori, tum-tum, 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 gani timbala, bubum, aibala hostia. Oain, eskaietan gora datorren guztia, dana ietzako iratxo izangoek. Jendia eskaietan gora zetorre jende guztia netzako iratxo, aibala hostia. Aitor, oain, pasatzeian kotxe berde guztiak, danak urdinak irituko zaizkik. Kotxe berde, urdinak. Honorio, danak moriak ikustezkit daltoniko nauketa. Horrengo goizen, bandikan pixka bat jibiri o piruletan intzala, hona etorri behar nuen lanea, eta como hay Dios, eo dos, nik txakolina slow motion zerbitzen nula. Tantaka, mancho. Felixek, Aitor! Sí. Honorio! Ez. Plazer bat izan da, etxe honetan lanitia. Oso ondo pasa genuen, lan asko iten zan. Eta besteik ez, Marian, Felix. Bizi zaitezte, Felix. Eta kafetolerok, ni baino jende okillo egarri zuen, sentitzet, ni naizena. Ni baino jende okillo egarri zuen, eta gaur zuentzako eta gustar izango delakoan, Mikel Marquez. Bueno, baten batzuk jakingo zue, herri berdinekoak gehala, Felix eta Bilok, baina seguruenik ez duzue jakingo, kale berdinekoak gehala. Santa Clara kalekuak. Etxerako ordua, heldu da Marian ta Felix. Kantazagun azkena, alaitzeko gure bidea. Ea berriz. Etxerako ordua, heldu da Marian ta Felix. Kantazagun azkena, alaitzeko gure bidea. Zenbat kanta eta hitz, lagunak lagun truke, biharko ere zerbait utzi beharko genduke. Etxerako ordua, heldu da Marian ta Felix. Kantazagun azkena,
Ilargiaren eske, ilargiaren lagun, zeruraino joan gintezke. Etxerako ordua, heldu da Marian ta Felix, kantazagun azkena, alaitzeko gure bidea. Gaua iluna dago, ta etxea urruti, Euskaldunako lagunekin, gelditu nahi genduke beti. Etxerako ordua, iritsi da Goion zaharra, kantazagun azkena, alaitzeko gure bidea. Etxerako ordua, iritsi zaigu Goion zaharra, kantazagun azkena, alaitzeko gure bidea. Gauza bat, Marian. Lehen Xibele entzundakoen gogoratzen naiz jendeak ez dula jakingo zenbat lekutan egin deula. Alegia, irrintzin, orkonpon, flastarin, eta... Bueno, Jesus, hemen, euskaldunak, Hemen, 23 hemen egin, jo, zenbat jende. Por cierto, hori zentzan, Mikel Marquez. Hori Mikel Marquez, bakizu? Zeran, Felixen herrikua. Zure herrikua. Kantantia. Bai. Zure begiek mintzen naute, zure ahoak... Bai, badaki zein den. Baina nik bere alabari sanion etortzeko, horregatik harritu naiz. Bueno, ezingo zuen etorri, tamentxe etorri da, zea, la presekuela. Vale. Ba, zineaz ari zarela, gauza bat esan behar dugu. Jakin dugu, Kafe Torerokoek bi aktore deitutu dituztela gure personai egiteko. Ez dago eskubidirik, zein deagu baino hobeto guta. Nun daude? Etorri mesedez, etorri zaitezte. Etorri mesedez. Hemen behar, torri, mesedez. Kendu mozorrua. Feliz, Amarian, familikoek opariak eman nahi dizuete. Baita piruren margolan bat,
bi margolan. Biruren margolan ederra, hue. Kuadrilakoak ere uste dut oparin bat ekarri dutela zuentzat. Sartu, kuadrilakoak. Da. Aginte makila, agintaria baitia. Eta argazki elkartekoak ere uste dut beste opari bat ekarri dutela, tombola ematen du hau. Eman aldutea. Ongi merezitako opari guztiak. Bueno, ba. Bueno, Zarauzko argazkizale elkarteko kide guztien partetik eskerrak eman dizkizuegu bilai zuen laguntzagatik, bai argazkilean, bai zerrazeko txapelketan eta baita hemen egondian hainbat erakusketagatik eta Zarauzko kultura oso aktibo bategatik mila esker. Beno ba. Listo. Zer? Listo, ja, Felix, bukatu deu. Bai, baina bidaia beharko dugu, ez? Bai. Bai, bitz, oso ondo pasadeu, asko maitu. Oso ondo pasadeu, asko maite zaituztegu. Tabla. Segi musikai eta mesedez, ze kanpoan beste sorpresa bat dago! ¡Félix! Que te cuelga por ahí que... ¡Hombre, Félix!
Bueno, va. Aurrena hasi zenetik, hasiera hasi genuen, klasifikazio azpitik, urte batean ordea, liga ukitu gertutik, Euskaldunakoak gara, eta guzea zepozik. Gero neskak etorrita, horrenak geharik baki, golak sartu eta sartu, porteria guztietatik, batzuk beste porterian, ta beste batzuk guretik, alare beti irteben, ospoziku ondartzatik. Zango, ez bazan izan zugatik, pintxo txorixo kroketa, bero sukaldetik, musu potolo bat hori, guztioi zaintzeagatik, noizbait ikusiko iguzu, podiumaren goialdetik, zuretzat besarkada bat, animo honoiengatik, hemen bukatzen da lana, eskerra guztiagatik, eta ikusiko gara, barraren beste aldetik, ze opa dizugu zuri, honen abioz barrutik. Pa poca cabeza. Sí, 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 sí.
campeonas. Y os mato. Bueno, eskerrik asko, Felix.